Bueno, gaur esan dugu, protagonista nagusia Anari Alberdi izango dugula, bueno, Anari Alberdi, Sant Esteban, hori aurrekoan ere horrela aurkeztu nuelako, gizazarata bira bukaeran, urte eta erdiko aurkezpen bira, gutxi gora bera, esango dugu, Anari, eguerdion. Eguerdion. Halako zerbait, urte eta erdi bueltan. Bai, halakon bat, bai. Ni oso txarra naiz denbora zenbakitara sartzen, baina bai, halako zerbait, urte eta erdi da. Bueno, izan zen, gainera gauza bitxi bat, bisurte egunean, 29an, otsailaren 29an kaleratutako diskoa, ez? Nola baitere, ez dakit bisurtea, urte eta erdiko epe hau nolakoa izan den? Ez neukan gogoan hori. Ba, urte ederra izan da. Bueno, nik disko hortan bilatu nun neure burua beste erabatea entzuteko behar bat neukan, eta bueno, saiatu nintzen disko hortan, eta esango nuke disko horren biraren bidez, eta disko hortako kontzertuen bidez iritsi naizela pixkat, bilatzen nun beste leku batea edo, beraz asko mandit disko honek, bai. Sentitu nuna hasieratik askatasuna, eman zidan, hartu nun, atrebitu nintzen zenbait, norbeak bere buruari jartzen dizkion zenbait, ez dakit jolako, bueno, esi edo arau, ez dakit ez dira arauak, baina esan zenbait topiko hausten, eta horrek orduan esan sekulako haizea mantzidan, eta ondoren etorri ziren adibidez belakokin indako deuses makina, eta masina, ez dakit jo indiko zondonan azaten, eta bide hortatik, ez, beraz, bai, sortzaile bezala, bai, oso ona izan da, bai, urte eta erdi hau. Eta gero zuzenean jotzeko ere bai, oso disko potentea izan da. Gainera, belakorekin zuzeneko batzuk ere partekatu zen dituzten hor. Bai. Ja urte bete pasada. Bai, ontxe da urte bete grabatzen eginenetik. Badakizu mobilak txibatzen dizula galeriak orain urte bete, ba... Eta nolako izan zen esperientzia hura? Ba, esperientzia hura oso ederra izan zen. Eta... Bueno, atea zan hor kontuak, bolo bat egiteko kontua edo kontzertu bat egiteko kontua, eta hortik atea ziren 4 edo 5 edo 6 edo gehiago egiteko kontua, gero, bueno, pixkat murriztu genuen. Eta ja hortan eginela, eta pixkat denboraz geundenez, esan nio, bueno, Josu Simuni esan nio, abesti bat, eitien saiatu behar dugu eintzat, ez? Bolo hauetako, politalizak ez, bestela esaten zu bertsion bat, edo elkarren bertsioa edo. Goazen saiatzea zerbait egiten, ez? Danok baizuk eta bainik, seguru azken 1000 ideia, maketa, hola, benga, goazen horietako batea astindu, eta hola, eta ederra izan zen, ze plus horiok izun, nik uste eta jendeak, bueno, hartuzun abestia zea hundiz, eta gero jendeak nahizun, o beharra zeukan, nahizun abesti hori zuzenean entzun, da guretzate kristona izan zen. Bai, urte gila esan oso potentea izan da. Gainera hor belaunaldi harteko tasun bat ere ematen da. Bai. Eta hori bada, ez, polita baita. Noski, bai. Bueno, orain azken biak datoz, lehen da bizikoa larun batean, ez, bihar, sora duzen. Blues hotxaken baitan, hau da gauza bitxi bat, blues hotxak, baduzu bluesetik batzuetan, blue hori baduzulako askotan, ez? Bai, bueno, jazaldian egon ginen batxe, Hori da. Horre, ni beti txistea eket, bueno, jazlariekin daukagula improvisatzailearen, improvisazioarena, ez? Jendeak uste aldean guk ere asko improvisatzen dugu. Zenei gustatzen zaite, ez zai gustatzen ensaiatzea dena bezatu eta beratu arte, ez? Nei gustatzen zaite, eta gero gustatzen zaite ustea baita, bai ahotsetan. Beraz beti txiste horiet, eta bueno, bluesakin, bueno, hortxe, bai. Eta gero Bilbon, ez, izango den kontzertu hori, baina hori, gero xego aipatuko dugu, azken hori, ze kantu berri bat ere atea duzu, txikizio hau dena. Hemen gauza bitxi bat gertatzen da, ez, ze duela urte batzuk badira. Orain entzuko duzu nago atera zen, ez, Bino Kantaresia muren bertxe hori, han txikizio baten irudi batetik
abiatu zen guztia. Bai. Eta esaten dut ez, behin abiatu eta geratzen ez dakiguna, txikizio hau dena, kantu honi pixka titulo aurre hori ere eman diozu, bada zerbait bitxia hor gertatu dena. Ja, ez, egin gabe neukan lotura hori. Nik gehiago zen, bueno, banu sentsazioa abesti hori idazten, bueno, indala 30 urte ia kantuan hasi nintzenean, gogoan den nola andoaingo gaztetxera junitzen, kantatzea bakarrik eta nolan aizien iten horrelako bueno, pankarta handi bat garai hartan autobiaren kontrakoa, ez? Gaur itxita egon den autobia Hori da. Eta gero etorri zan HT eta HT-ren kontrako zeak, eta, bueno, ordun garai hartan inun olako abesti, zeudu abesti bat bezala olako zea bateako, eta bueno, eta gero etorri zitzaidan melodia dianekoan, hasi nintzen kantu honen ideia idazten, eta gehien bat, bueno, lagunak ditulako inguruan, orain azkenin eolikoek harrapatuta, behien baserri ingurutan, eta bueno, herri berrikoa ere banaiz, eta benetan distopikoa da nere olako plaka baratza horiek, eta bueno, pixkat esan, bueno, lehen esandako igual ate horretatik, irekitako ate horretatik, abesti bat egingo diot, behin abiatu eta geratzen ez dakigun txikizio hau denari, ez? Bueno, hori letran orain egingo izkizu galdera batzu gehiago iraiak, aldez aurretik Rudigerrekin elkarlana, Felix Buffekin elkarlana, Shortbreakerera joan, estudio berria zuretzat, okerazpan naiz? Bai, ez nun ezagutzen da oso egun ederra pasatu genuen. Bai, abestiari ikusten nion, bueno, badauka erabat lineala da abestia, eta badauka, nahi nion zerbait eman argitsua ere soinuan, eta ez, igual bat zeukan eolako 70 hamarkadako olako abesti kantautore Hego Amerikarraren zea hori, edo bat zeukan zerbait ola, eta nahi nion eman argi berezi bat. Zen ni bestela, bueno, iritsiko nitzake gaina abestia zuzenean joan nuen, beraz abesti lineal bat ikia, eta argi horren bila joan itzen Felixena, Rudigerrena. Eta nik uste eman diola. Osea, eta justu teklatu, bueno, psikodelia.ko hori sartzen dio, nik uste ondo sartzen zaiola abestiari. Eta ingenun trukea, beak nahi hori, eta nik behai hitzekin hainaiz zehatzen, beraz hori metodo bezala polita da hortan nahi geha, trukean, hori ni hain, bai. Eta hori, eta gero Shortbreakerrea joan ginen, eta Joanes bera nahiarekin grabatu genuen, eta bai, oso, bai, guztuan agoi esan, bai. Eta horren emaitza, hauxe dugu. Belainotan mendilarretan zurdaluzeak aize kontra 10.000 urte dela sitako trostari jarraitzen taupada errenak eta atemporalak sortzen dituzu arata ona. Arata ona txarrantxetako arantzartean utzi dituzun zurdamototxak eta lepaldean dituzun zaurietako erdoiak
jabego pribatuen mugabasati eta kapitalisten berri izan. Izan baduzula ederra zara, zaharra zara, munduan hiru hilbete baino ez daramazun arren. Kutsatutako larreta erreken gauzargori egun ta egun lehorren artitzar zaharra ikusten uzten ez dizun zabor espazialarena edo zuk ezagutzen ez dituzun arren hemendik urrun lurmentzen ari diren izebergena azaldu albanizu nuklearren fosilen eguzki plaka aizerrotak abiadura handiegiko trenak beina biatu eta geratzen ezakigun txikizio hau dena ederra zara, zaharra zara, baina zu inork ez zaitu maite. Ederra zara, zaharra zara, baina jendeak dirua maite du. Bueno, hemen txegiltzan. Nora zio. Bueno, Iraia Kanbra, etorri zara, karo. Hori da. Entzun ez zaituzte entzun. Ez, eskizia zu pasa eman, oain arte horregatik isilik egon naiz. Eraz konturatu. Egin herrita. Ez. Egin behar da. Egin behar da. Ez, beretan ez zelako, karo, programa abiatu dut, anari orkestu dut, eta ni ez. esan dut etorko zinela. Bai, tesan dugu, isilik egon naiz. Oietan ez, noski ez, bueno, Iraia Kanbra, hau atzean egin bukle entzun dugu, horre badakigu, zer esan nahi duen? Bai, za analisi sakona datorrela. Abesti honekin, egia esan, Ikerri esan nion, niretzako sekulako erronka izan da letra hauek aztertzea, eta atzo jarri nintzenean letrak aztertzen, pasanituen orduak letrak aztertzen, dagoelako, ez begira, oso gustora ginuen, baina da sensazio bat ez dakit nundu dikasi, ze daude horren beste gauza aztertzeko eta ateratzeko, eta bueno, txikizio denarekin gertatu zaite, bueno, nik atera duran ondorioa izan da, natura zar edo tradizional baten eta mundu moderno suntsitzaile baten arteko talka, nola baiteko talka dela, ez? Bai, dudari gabe. Bueno, kantuaren lehenengo partea, hori da
idatzi nun oindala 2 urte edo 2 urte tardi, ez dakit, esan den lehen, ez dakit zenbakiri jartzen. Liburu bat idatzi nun da hor da olako parrafo bat, eta hor imaginatzen duzu olako, bueno, behor txiki bat, edo moxal bat, ez, bueno, horre, korrika, bueno, trostan, horre, bueno, horrelako mundu, bueno, beak ezautzen ez duen, baina oso zarra dan munduan, ze bea da, ba, bueno, ez, beti bera den elementu bat bezala, ez? Eta berak ez daki, ba hori, ez, beak eraten dune ja errekak, ba, kutsatuta daudela, gau sargori eta egun sargori gehiegi horiek zerbait egatik diela, olako zerbait, ez? Orduan, pixkat lehenko ideia neuken olako barkamen eskatze kantu bat bezala olako zerbait, baina barkamena kontzeptu kristau egia irudite zitzaidan, da ez du nahi sartu, beraz horrelako zerbait egiten zaiatu naiz bi gauzak, baina bai berari esplikatzen edo, zuk ez dakizun arren, hemendik urrun lurmentzen ari diren izebergak, ba, behin abiatu eta bai. Hor, gainera galdera moduan eukan ea irudi horri ez, basatiaren edo animaliaren irudia, norentzat eskaina zen, animalientzat edo guretzat eskaina zen, baina pentsatzen dut ere animalientzat eskaina dela barkamen moduko horretan, ez? Bai, kontua da ez zulaka abestia entzungo, ordune bai. Guretzat ere badela. Hori da, ez? Bai. Galdetu nahi nizun ere, bueno, abesti entzun dezake. Bai, ulertu beste kontua da. Galdetu nahi nizun, zein den zure helburua batez ere gizakia naturaren kontinuitate primitibio horretan kokatzean? Bueno, nik uste, hola, simple eta sakon esan da abesti ekologista bat dala, nabazu, ez? Bai. A ber, gehien bat abestia idaztera ematen hauna, lehen aipatu moduan, da, bueno, garai hontan bueno, bada hon kinkatako bat, ez, azken urtean, eta zeinak gure buruaren aurrean jarri gaitu ispilu zea batean, da energia garbien gaia, ez? Orduan energia garbien izenean, ba, zenbat txikizio, nola, pixkat, esango nuke horrek eman nahuela, ez? Noski gu energia garbien alde nago, baino ez edozein modutan, ez? Eta zuk badakizu guk ekologia defenditzen degula, baino hori martxan jartzen dutenak negozioa bakarrik defenditzen dutela, ez? Beraz, horre, eta bueno, nik uste badala gai bat, bueno, korapiloak sortu dituna gure gizartean, gure politikan, esango nuke, eta uste dute, bueno, bai, baino, energia garbia bai, baino zentzu eginda gauzak, eta ondo azalduta gauzak, eta zintzo azalduta gauzak, eta ze, bueno, gutxi gora bera, gero denok dakigu, azkenean nuklearrak berriro irekiko dituztela, ez dakit beraz hau dana zertan geratuko da, ez, hori ez, ba, adibidez, gero, bueno, nahi izan dut baita Euskal Herriaren zea bat eman, ez, perspektiba, ez dakit, perspektiba bat, esan guretzat aizerrotak die, baino Nafarroan adibidez, Nafarroko hegoaldean die aizerrotak, eta baita plaka, eguzki plaka horroroso horiek, ez? Eta, bueno, horri buruzko abesti bat da, dudarik gabe. Eta horrek, bueno, ba, jendeak dirua maite du, ez? Inok ez du maite. Bai. Jabego pribatuaren eta kapitalaren arteko lotura ere bertan egiten duzu, nola lortzen duzu lurrarekiko babesgabezia hori? Nola lortzen dut? Ulertzen duzun. Nola ulertzen dut? Bueno, ba, argi dago, ez? Lehen esatezan Europa osoa pasatu altzala bueno, alde punta batetik bestea, ez, esatezan, ez dakize animalik, ez dakit nola zan imagen hori. Bueno, hori da pixkat, aipatutako behor txiki horren, edo moxal txiki horren testuan pixkat nola izaten dituzte horrelako arantzak egindako markak lepoan, eta bueno, metafora bada ulertzeko behaiek libre dabiltzala demagun, ez, horrelako
aralarren, ez, behor hauek libre ibiltzei edo zein menditan, eta talka egiten dute behaiek ulertzez duten gizakiaren jabeko pribatu eta kapitalismoakin, ez. Olako irudio, ez dakit, metafora nahi nun erabili, ba hori adierazteko noski. Zuretzat zein da kapitalismoak bai naturari, animaliei eta bai guri gizartean egiten edo eragiten dion zauririk handiena? Bueno, hombre, handiena, esango nuke, desberdintasun ekonomikoa, ez? Dudarik gabe. Kapitalismoak kanpoan uzten duen jende guzia, eta behar duen, oso pobre behar duen gehiengo bat, gutxiengo privilegiatu bat ondo bizi gaitezen, ez? Hori da, dudarik gabe, ez? Eta gero, hemen aipatzen dan gaiakin, argi da, munduaren, paisaiaren, naturaren suntxiketa, munduaren beraren suntxiketa, olako begiak itxita doan, abiadura osoan beta begiak itxita doan tren bat, ez? Eta ez du inporta, ez du erzertan erreparatzen, eta, bueno, nik uste, gai bat, gai oso potentea dela, eta da eutxi behartzaiola horri ere. Zarraren irudiare asko aipatzen duzu, eta niri zarra entzutean 3 kontzeptu etorri zaizkit burura, eta galdetu nahi nizun zuretzat zehazki kanta honetan zer den zarra. Nik apuntatu ditudan 3 kontzeptuak dira natura, mina eta espezien memoria. Ezakit hortik doan. Bai, azkenengotik esango nuke, zarra da, behorra pixkata temporala da. Ez, denboraz, badator, oindala, 10.000 urte dela hasitako trosta baten, ez? Eta badator, eta gu hilko gea, eta hor jarraituko du, ez? Aldatuko da zea, baino, pixkate, atemporalidade hori nahi nun aipatu, eta horren kontra jarri gizakiak ez dakizen bat urtetan, demagune iraultza industrialen ondoren, nola hori urte oso gutxitan, munduaren kontra, denboraren kontrako oso urte gutxitan, gizakia hori dana txikitzeko eta suntsitzeko kapaza dan, ez? Eta gaina ari dan, justu, ontxe daude Brasilien edo, aurreko astean bilduta, eta bai, gai potente bada, eta nik ustete gaina eta Euskal Herriaren ustete egunerokoari eta politikari ere beti onda oso ni hortik nator horratik esatete, eta abesti hau aurkezterakoan esaten oidela 30 urte idazten hasi hortik gatoz, ez, nuklearren kontrako zeatik, eta uste dut oso gai politikoa dala, eta oin heldu bertzaiola horri ere. Zarraren eta berriaren arteko kontrastea ere egiten duzu, eta kasu honetan, abesti honetan, zer da berria? Jaio berri den mundu zikina hau edo... Bai, lehen esan bezala berriak gea gu, ez? Hori. Bai, gure zibilizazioa, ez? Zango nuke. Eta barbariea. Osa, zibilizazioa barbariaren kontra beti zeitea, eta uste zibilizazioa bera dela munduarentzat barbarierik handiena. Bai, gainera zibilizazioari buruz ere galdetu nahi nizun, ze kantaren bihotzean edo muinean bai ikusi dut gizartearen azkartasuna edo ezeten horrek daraman ondamendira ere eramaten gaituela kantak, eta hor bai epatzen duzu ez, abiatu da, ez dakit kasu honetan esan nahi zuen abiatu dela teknozibilizazio hori. Bai tekno eta bai, zibilizazioz, lehen aipatu bezala zibilizazio suntsitzaile hori, ez? Nola aztege hau, nondik aztege hau geratzen, ez? Azkenean,
zuk aizerrota batzuk bat mauzkatzu, gero dago niretzat paisaiaren, paisaia, Elementa, territorioa, ez dakite, ez dakit nun entzun nun lengoan, paisaiaren aurretik lurra daola, territorio erdera esaten dana, ez? Paisaiaren eskubidea, ez? Lurrak norbaiten adira paisaia denona da, ez? Da gero, ez dakit, nire eskubidea baita paisaia hoiek aizerrotarik gabe ikustea, ez? Ez dakit, hor nola, eta ez? Eta bai, horrelako gauza bat planteatzen dezunean, esate du, ja, baina argindarra behar deu, bai, baina argindarra nork behar du, lehen esaten nuen, ez? Beneta eta egiak esan, zertako da, hau ze nahi du, ez? Igual dena zen ordenadore kuantiko famatu hau zeaiteko, bueno, orduan behar deu, ordenagailu kuantiko benetan hori hemen egotea, eta barta, adibide, Eta orduan aztegea, ja, baina zu zekentzeko prest zaude, eta zure mobila, eta zure ezakize, eta zure ordenagailua, eta ez, horre aztegea, eta hori da, ez nun geratze du, nola geratze du, baina, bueno, ez dakit kapaz izango gehan, baina nik uste galdera merezi dula egitea, eta bueno, nire tzat, momentu baten merezi izan zuen abesti bat egitea horrek. Iruditu zait, izugarria kanta nola bukatzen den, zu inork ez zaitu maite, jendeak dirua maite du, iruditzen zait oso esaldi erreala dela, eta iruditu zait azken kolpe moduko bat ere jotzen duzula, eta nik ulertu dut nolabait, edertasuna eta, kanta honetan orokorrean, edertasuna eta zahartasun hori naturarena dela, maitasunez hori gizartearena, eta dirua dena korapilatzen duen erdigune moduko bat dela. Zure ustez zein da gizarte kapitalista honen galerarik handiena? Bueno, lehen esan dizut, ez? Nire ustez desberdintasun soziala, ekonomikoa, niretzat hori da lehengoz eta behin dramarik handiena, ez? Eta zenbat milioika persona geizki bizi behar duten gu ondo bizitzeko, ez? Hori da, nire ustez dramarik handiena. Eta gero, horren gero nabazu finago edo arilkatuz, ez? Eta oin gatozen kasura, nola erabiltzen diren gezurra, ez? Eta hitzak nola erabiltzen diren norberari komeni bezala, ez? Egon zen hemen energia berdea edo itzen den hortan Deus Machinako SG, Sánchez Galán eta Josu Jon JJren arteko zea bat, ez? Nor zen, uki dute horrelako zea bat, talka bat nor zen berdeago, ez? Benetan, falazia absoluto bada, ez? Ordune, hori ere bada kapitalismoaren eretzat bere trampak hitzekin, eta hori, badakizu akziona, ez dakit zein ari denean planteatzen zure menditako aizerrota jartzen arrazoia ez dela ekologia. Beraz, esan dezagun zein den arrazoia, eta esan dezagun, ez? Baino gezurra eta kapitalismoak dauka, hori, lortzen du, lortu nahi duena, lortu dezakeen eran, eta bat ere arazorik. Arazorik ezakit, baino bat ere damurik gabe, zan edete monstruoa da, gea. Bai, beraz, ze esango zenuke aztu dugula, zer galdu dugula maitatzea zaztean? Empatia behar bada? Bueno, nik esango nuke, lehen esan dut gea, ez? Jendea, hor aditzarekin duda eukidet, ez? Jendeak maite dugu, edo, ez? Dugu, jendeak dirua maite dugu, edo jendeak maite du. Nik uste munduan gizakia bizi dela eta gehien bat gu, ez? Lehen mundu edo mundu aberatsekoak, gaizki esan da biharrik ez leo bezala, ez? Dana
badakigu, konsiente gea ze egiten nahi gean, egiten dugun gesto bakoitzak ze sortzen duen, baina, bueno, ja hor gaude, holako, ez dakit, harrapatuta zea baten, eta jakiteak ere, bueno, igual pixkat rektifikatzezu zea bat, baina, ez dakit, minimoa galderak egitea da, ez, norbere buruari, eta baita politikoki ere galderak planteatzea, adibidez, bueno, bestien bidez, edo arteak hori ere, edo hori niretzat momentu hontan hori neure gauzetan, nik sortzen ditu danetan, hori eskatzen diot behintzat, galdera horiek egiteko. Uste dut nahiko analizisakona, egin dugula lehenengo abesti honetan. Bai, eskerrik asko. Bai. Bigarrenari tartetxoa, eskatu dut, baimen eskatu dut. Hortaz, sartu bigarren abestia ere, esan duzela ez nengoenan kantua. Entzengo dugu, gizazaratari bukaera ematen saiatu gaitezen. Goiz eta berandu batera den desordu horretan, hotz egiten duta bere atxean, bildua doa etxera bidean, estazio utxean sartzean sentitu duen epelak, norbait gogorarazi dio. Ez dago zain inor nasan bezperako egunkari batean, etxetik kanpo lasai negar egiteko argibideak, irakurtzen hasteko astirik ez dio eman trena heltzean. Lehenengo bagoian sartu da bertan dijoa zen Iruneskeneran, beldurraren mapa trazatua piztiek basoan egiten duten eran. Gizonen beldur, utzi mesede zure mezua seinalea entzun ondoren, bere izen bera duen beste nonbaiten. Nagiz berra biarazten da geldialdi bakoitzean trena, azkenengoan nabari ugari juden jendearen artean gazte bat. Bueno, bigarren abesti hau osorik entzun baino, pixka laburtu dugu denbora irabazteko zuzenekoak hori eskatzen duelako, eta zuk denbora gehiago izan dezazun. Bai, eskertzen dut egia esan, saiatuko naiz ez dakit laburtzen pixka bat. Alduzun bezala. Bai. Kanta honek, uste dut bakarrik izenburutik nahikoa esaten duela. Ez dakit, zuk horrela galdera horrekor moduan zer esan izen nuen ez negoen han esaldiarekin. Ez nengoenan da esaten du utzi mesede zure mezua seinalea entzun ondoren, ezakize, horri buruz ari da, mezuari buruz. Hau da, bueno, historia honek, kantu honek aipatzen du, deskribatu nahiko luke, demagun transformatzen zaitun zerbait gertatu zaizun gau pasa batetik etxera bueltan zatoz, adibidez, ez? Eta azkenengo esaldian dago, beraz, deiak daude zure telefonoan, baina zu ja ez zaude hor. Eta bukaeran da txeko atea irekitzean bezperako bizitza duzain, baina ez daki gertatuko, kabituko den oin bertan orain olako zerbait, ez? Olako historia bat nahi du aipatu. Egia esan, jende asko galdetu dit eta
Esan, nik ez dut esplikatuko ez esan nahi duen kantu honek. Ea ze, eta lortu dezu. Ja, jazta, badoa diskoa, beraz. Bai, gehiago da norberari ze egiten dion, ez? Eta, Bai, zer eragiten dion. bai, hori, eta gero horren barruan noski kontatu nahi nituen gauza hori dana kontatuta. Hori da, abestiaren oskola bezala, edo estruktura, ez? Gero ja barruan nahi nituen hainbat gauza aipatu. Txera bidean, goizeko 6etan, tren baten edo metro batean, hor gertatzen dena, ez? Bai, niri iruditu zait, pertsona baten egoera mentala ere nolabait deskribatzen dela, egoera mental hori nolabait deseginda dagoela edo pixka bat lausotua dagoela, eta bere orduko ordulariak horrela esaterako ez dakila oso ondo nola jarri ordularia martxan, ez? Ez dakit kasu honetan pertsona baten barne desoreka hori islatzen den edo gauaren errealitate lauso horri ematen zaion garrantzia. Bai, nik uste, badago goiz eta berandu batera den zea, ez? Goizeko 6ak da berandu eta goizo batera, ez? Bai. Adibidez, ez? Hor gurutzatzen Bai, da. desordu hori. Hori da, desordu hori. Eta gero esan bezala, zerbait transformatzailea edo suntsitzailea gertatu altzaizu, ez? Eta hori bi gauza horiek aipatuko nituzketa denbora da, ez denbora hori, eta denbora hortan, historia hori edo egoera hori. Horrera aipatzen da estazio hutsean ez dago zain inor nasan. Horri ikusi dut bai hutsune fisikoa eta bai hutsune emozionala. Eta niri horrek pentsarazit hutsune hori jendeak uzten duen bakardadea da, ala bakardade hori aukeratua da. Abesti hontan esan nahizu? Ez, kasu hontan da hutsune bat. Da nik uste lotuta dago desorduaren hutsunearekin. Gero tren horrek edo aurrera egingo du, eta horre demagun goizeko 7 laurdun gutxitan jende gehiago sartuko da trenean horako zerbait. Baina ez, momentu hortan da zea huts bat edo. Eta baita lotzen da urrungo zeakin, eta da emakumezko bat bakarrik sartzen bada tren estazio baten goizeko 6etan demagun, beldur handia sentitzen du, inor ez badago. Eta, segurazko, badago impulsoa denok lehengo bagoian jartzera, eseritzera jutegea, ez? Inork ez dago idatzia inun, ez da zea bat, baina denok juten gea, pentsatzen dezu hor txoferra daola, norbait daola, ez? Beraz, denok bilatzen dugu lehengo gizonen beldur gehalako, ez? Ze gertatuko zaizun beldur hori aipatzen dut, bertan aurkitzen ditu beste 3 neska zea dijoazenak, ez? Hori uste horrekin daukala baita. Bai, zergatik aukeratu zenuen trenaren barrualdea kanta hontan beldurraren geografia hori marrazteko? Hori gertatzen dalako, zure burua jartzen badezu, goizeko 6etan hiri handi bateko tren bat hartzen edo metro bat hartzen, beldurra sartu beharra daukazu, zen ni behintzat, inorrez badago beldurra handia. Eta seguraz hori, ez dakit esperientziala edo da, ez? Hori 54 urte dazket, eta 14 urtekin kalea ateatzen hasi nintzanetik, oraindik ez dut bildur hori gainditu, eta uste gutxi hitz egiten dela hortaz, ez? Oraindik ere, goizeko 3etan kontzertu batetik larun batean natorrenean eta parkatzen dudanean ezakine, oraindik beldurra dugat noski etxeraino iristeko, eta uste hor bizi gehala denok, eta, denok edo emakume gehienak, eta eta gero eta gehiago esango nuke, ez? Emakume, eta baita disidente, eta ez? Hori gero esaten da askotan jartzen degula feminismoa edo emakumearen gai aurretik, ez? Baina nik uste mai tabula rasa batea iristeko ezinbesteko dela
gai hori aurretik jartzea, esan nahi dut. Beldurraren mapa ere aipatzen duzu, eta niretzat hemen mapaitzak badu beste nolabaiteko geruza bat, ze beldurra ez da puntualki sentitzen den zerbait, gorputzean txertatuta geratzen den zerbait da. Zein puntutaraino da kanta hau gorputzaren memoriari egindako kanta bat? Ez dut uste gorputzaren, nik uste oso justu esango nuke badagoela, osea, pixkat esan dizu markoa, abestearen markoa edo definitu ondoren, uste dut abestia justu saiatzen dela begiratzen eta salatzen bere gorputzetik kanpora ere badagoena, ez? Gaina ezakit, igual urrengo galdera bate zein goizut, baino batzutan esplikatu izan dut abestiak idazterakoan egiten dudala, igual konturatu gabe, bakizu harri bat bota putzu batera eta egiten ditula horrelako inguruan zea batzuk, ez da, olatu txiki batzuk. Eta abesti honek badauka olako harri bat eta hori da kaxa plastifikatu hori, ez? Beraz, ustet ez da gorputzean geratzen, nik ustet salaketa sozial eta noski beldurraren maparena ere salaketa ez da gorputzean geratzen da, baizik eta salaketa politiko bat da, ez? Beldurrez bizigea, ez gure gorputzak dakarrelako, baizik eta gizarteak eta gizon askok ezartzen dutelako violentzia emakumeen kontra. Urrengo galdera zen, kaxa horiaren galdera, horra ipatzen delako gaztearen kaxa hori plastifikatuarena, zer sinbolizatzen du kaxa horiak? Kaxa horiak, berak esan ditu gaina simbolizatu baino sintetizatu edo kaxa hori horren zentimetro karratuetan kabitzen den garaiaren ankerkeria hasten da kalkulatzen. Ez? Jutezea, nik uste herrietan, gero eta gehiago dago, baina herrietan bizi garen ontzat igual ez dala horrelako ez dakit, errealidade bat, baina hiri batea jutezea, eta goizeko ordubietan, zaparratan, ikusten dezunean persona bat, bizikleta batekin, horrelako apeta, burges bati erantzuten, ze hostia darama hor, eta nork eskatu du zer goizeko ordubietan kaxa hortan emateko, ez? Eta da, benetan, lehen aipatzen denun kapitalismo basatiaren niretzat irudi oso ilustratiboa, ez? Persona hori ze ateatzen du bizikleta bidaia bizikletan, ze ateatzen du hor, eta hori ez, euria denean arrisku, eta euria ez denean bai, baino ikus dezakezu hori ez, goizeko ordu bietan imagen hori sintesi bezala, ez? Garenaren. Eta besteak, ez garenarena eta besteak zer diren sortzeko kapaz garenak. Guretzat, gu ondo, edo guk nahi duguna etxeko, ez? Kapritxo txiki bat, ez? Uze badiazu azken galdera egingo diot. Lehen hasieran aipatu duzu atearena, etxeko atearen bestaldean bezperako bizitza zain esaldi hori. Zergatik ematen du kanta honetan hain lazgarria bezperako bizitzarekin topo egitea? Bueno, bizitzan gertatu altzaizulako zerbait erabate desinkronizatze zaituna zure bizitzarekin, demagun. Horrelako zerbait sugeritzen du. Beraz hor, norberak pentsa dezala, ez da? Pentsa deza, hori bai. Desinkronizazio, sinkronizatu beharko dena da, azken bukaera hau, esan dugun bezala, badelako, 27an, kafe antzokian, datorren ostegunean, sarrerak bukatuta, izango da, itxiera, toki
aproposa, behintzat, bada, ez da, bukera emateko. Noski, hori da gure katedrala, ez? Niretzat, kafe antzokia. Bai, hala ere, bizitza laburra da, eta bizitza artistikoa are laburrago, eta 54 urteko persona baten bizitza artistikoa are eta laburragoa. Esan nahi, horrekin ez dalan ere ustea, horre geratzea, eta beraz ustea abestle, bai, pixkat bajatuko du nik uste erritmoa. Eta horreatik abesti hau hor nahi nun bota, ez? Bukaeraren kontinun bat bezala, ez? Ez zain puntu bat izan, baiz eta puntu eta jarrai bat, edo puntu eta koma bat, edo koma bat bihur zedin osteguneko kontzertu hori. Baina, bueno, poz haundia da. Guretzat kafe antzokian kontzertuak kristona dira, bai. Eta tentazioarek izan duzu, behin data bat eta gero beste bat, eta horrelako kontuak egitekoa. Oin, esatezu beste... Bai. Ze horren badakizu, askotan egiten da, ez? Azken kontzertua bira emaigera, eta gero beste bat, eta gero beste bat. Ez, gu hortan egiaren aldekoa gea. Bai. Era bat, ez da. Era bat, bai. Ez geneukan ja beste data bat gordeta bazpare, ez. Segurazko ez genuke beteko, bi aldiz baino esanet, ez. Uste hor manipulazio handia dagoela baita, hortaz ere hitzein beharko da zea horietan, ez? Estrategia, kaosa eta zea sortzeko estrategia horietan. Bai, FOMOaren, ez? Garai hori, eta... Bai, beti izate da, entzulea ez gertatzen da pandemiatik, bueno, nik uste antolatzailearen aldetik ere estrategia manipulatzaile bat egoten dela, esango nuke. Bueno, esan duzu, puntu eta segida bat izango dela, puntu eta segida bat, erritmoa jaitsi, sortzera pasako zara? Beti ari naiz sortzen, baino bai, daukat idazteko goa. Idazteak beste sekulako sentsazioa utzi zidan idaztea liburu bateko idaztea, edo behintzat testu etzanean, horizontalki idaztea eta ez abestiak egiteko, eta bai, daukat gogoa urtarril eta otsail gaur goizean eta barte bezalako eguraldia egin dezan, 2 hilabetetan, eta horre jaiki eta idatzi hori, kriston, planazoa da. Bai. Etor dadila. Bai. Anari Alberdi, benetan, 1000 esker gaur gurekin izatearren. 1000 esker zuei. Benetan. Eta disfrutatu, azkeneko ez. Bai, eskerrik asko. Puntu eta segidan aurreko azkeneko. Azkenengoaz ere bai, eta gero hurrengoak ez ere bai. Eskerrik asko. Bai, zuei.